Mila zortzireun eta ez da egit, hogeita marro ez da izan badan auditoria hundie, hori bete da, aste beten, bete zan. Lehendiziko gunen kursal txikia genduken hasiera antaten asmoa, hogeita laburdu baino lehenago bete zan, eta ba, bueno, hundi hartu behar izan genduen da, aste beten, bete da, ez? Guretzako balorazio oso ona da, azken finean, bueno, guk horretan ari gera, eztabaida sustatu nahien, eztabaida auspotu nahien, beti gora, ez da? Eta hau oso garrantzitsu da, zen esanik ez, baino honekin batea ahaztu beharko ez ginuzten beste ekintza asko ditu gure eskuagok, hau egi bihurtu ahal izateko, ez da? Ba, pentsatzen dut gauz interesgarriak entzuteko aukera dugula eta elkarrizketa osoa beraiek esan nahi duten oso osorik entzuteko oportunitate bat zela, horregatik etorri naiz. Azpimarratu beharrik gabe ikastekoa dana eta nondik ikasia daukaguna denai begiratu eta denetatik ikusi ze jasotzea dagoen eta Kataluniatik ere asko seguraski. Pentsatzen dut baiet eta gainera kontrastean baita ere jartzea hemengo politikoekin. Nik uste dut Kataluniako prozesua guk oraindik Euskal Herritik imaginatu ere ez dugula egiten. Zeratik han mugitzen ari den baldintzak eta mugimenduak oso berriak eta oso diferentea direla. Orduan, ni, bueno, ikera oso hotxu nago entzuteko Artur Masek zer esaten digu gara. Ba, gure esku dago zera asmoak eta nereak egiten ditut eta bestalde Kataluniako zera ibilbidea ere ba, hortxe dugu eta zaizei gaude, ja, beraiek zer egiten duten. Han modu batera da biltz, gu hemen beste batera, baina bueno, beti ere elkarren berri jakitea ondo etorriko zagu. Ez dakit zer esango duten ere, baina berdin zait zer esango duten. Ekitaldia bera egitea, Katalunia gaur egun dagoen bezala, mas ona etortzea eta bere alboan Ibarretxe bezalako norbait jartzea, ba, berez garrantzi handiko gertakari bat iruditzen zait. Eta nik uste dut elkarketa horretik, horretatik ezer txarrik ezin daitekela etorri, alderantziz. Entre nosotros. ¿Qué haremos? ¿Matarnos entre nosotros? Eso no, Artur, eso no, eso no. Hori ez, Artur.
Bueno, baia san gaurko bezalako plaza bateko partaide izatea eta gainera posizio privilegiatu hortatikan ba ore bada, ez? Ez bakarrik aukera izan dugulako bi protagonista, ez? Historiaren bi protagonista entzuteko nor beretik ikusita, beharra da batzutan ados egonda, beste batzutan gabe, baina ia da, ba adibidez, gaur Ibarretxe lehendakari ikusi dugula erabakitasun handiz hitz egiten, ez? Eta gauzak oso garbi nazio ikuspegia ere asko nabarmenduz eta mas presidente hoia ere ikusi dugu lasai esker honez baita ere euskal publikoari eta egia esan horbetikan sentitu dugu nik uste dut horrelako batasun sentsazio bat, ez bakarrekan bi herrialdeen artekoa, baizik eta baita ere jakinda gela honetan hainbeste sentsibilitate politikoko bueno, jendea zegoela, ez? Eta momentu batean denak literalki kanta berdina kantatzen ari zirela, ba, manik uste dut ederra dela eta itzaldietan bueno, eman daitezken azalpen akademiko ez asko zarago, ez? Beste balio batzuk sentitu ditugula gaur eta uste dut horrek aberaste gaituela asko herri bezala eta komunitate bezala.